Poesiaren baliabideak erabiliz idatzitako narrazioa kaleratu du Miren Agurmeabe idazleak Amorante frantsesa izenburupean. Susa argitaletxearen eskutik aurkeztu du liburua Donostian. Amorante frantsesa, esango nuke liburu berezia dela, behintzat sailkatzen zaila, novela bat delako, baina poema bidez idatzita. Guztira, 127 poema, 7 partetan, gehi epilogo baten banatuta. Liburu hau idatzi nuenean, 3 asmo nituen gogoan, ezta? Bata zan, euskeraz gutxi landugabeko eremu bat esploratzea, bestea irakurketa errutinak hausteko proposamen bat eskaintzea, eta azkenik irakurleak erakartzea suspense, sentsorialtasun eta gogoetazko istorio batera. Orduan, poesiaren baliabideak erabiliz idatzitako liburua denez, narrazioa denez, esango nuke alde batetik poemek egiten dutela atalen funtzioa, beste batzuetan trantsizio poema hutsa dira, baina egia esan denek daukate beren garrantzia, dena direlako narrazioaren katebegiak. Orduan, musikalitateak garrantzi handia dauka, oskidetasunak ere bai, erritmoak, nik uste dut testu hauek ahoz irakurri eskero, zehitxuan harrapatuko genituzkela enumerazioak, edo sangalatrabak, edo trinomioak, edo bestelako tresnak. Agurtzan edugu protagonista nagusia, 60 urteko emakume bat, atezaina dena Bilboko auzo bateko DBH-ko instituto batean. Bera bakarrik bizi da, basoan, familiarena den lursail batean etxe bat eginda, eta egun batean lanean jakingo du ikastetxeko neska bat hilda agertu dela Artxandaren magalean. Orduan, ikertzen hasiko da, ustekabeko aurkikuntza bat egingo duelako neskaren pusken artean, eta aurkikuntza horrek lagunduko dio ikerketa abiatzen. Beraz, nolabait detektibe amateur bat bilakatuko da. Nagurtzanetik aparte, liburuan badaude beste pertsonaia batzuk, bera da narratzailea eta bera da protagonista nagusia, baina bere unibertso horretan, unibertso laukoitza dela esango genuken unibertso horretan, ze alde batetik institutua dago, bere lantokia, beste alde batetik etxea, berak etxeari garrantzi handia ematen dio, basoa, etxea kokatuta dauen ingurunua, eta gero Bilbo, hiria, eta beste herri batzuk. Unibertso horretan berarekin nork gehiago dauka eragina. Alde batetik bere aizpa gazteago bat, Amaia, buruko gaixotasun baduena, beste alde batetik bere lagun bi, Edurne eta Laura, eta bigarren honen senarra, institutoko ikasleak, hildako neskaren gurasoak, gizon batzuk, baina bereziki plataforma batean ezagutuko duen gizon frantses bat, Amorante frantsesa bihurtuko dena. Horrek ematen dio izenburua liburuari, naiz eta pertsonaia sekundario izan eta naiz eta berandu samar agertu, baina bilakabide bat edo esan dezagun inflexio bat markatzen du Agurtzaneren bizitzan eta horri zor zaio liburua izenburua berari eskaintzea. Orduan Agurtzanea pertsonaia maitagarria, ez bereziki sentibera delako edo baizik eta, kontraesankorra delako. Hasieratik ikusten dugu oso nortasun gogorrekoa dela, adeitasunetik ihes egiten duela, baina aldi berean bihotz handia daukala eta bera beti dagoela prest inori laguntzeko. Orduan, ikerketan gero eta endredatuago ibiliko da,
naiz eta ertzaintza ere bai bere aldetik ikerketa egiten ibili, eta berari esker jakingo dugu zer gertatu zitzaion Irati Berazari. Liburu hau idaztean betiko iritsi bat berretsi dut, esan nahi dut poesia idazlea naizen eskero, esango nuke badakidala, berriz ere berretsi dudala, idazten delarik ere, maila berean egon behar dutela edukiak eta formak, bai? Hori lehenagotik ere badakigu. Baina ondorio berri bat ere atera dut, liburu hau idaztean prozesuan zehar. Eta ondorio hau da, poesia, uste orokorra denetik aparte, poesia izan daitekela pantomima ondradu bat. Zergatik, pantomima, nik kasu honetan poesia eta poesiaren baliabideak erabili ditudalako narrazio bat kontatzeko guztiz fikziozkoa dena. Hau da, ez dut erabili nire beste aurreko liburu batzuetan bezala poesia introspekzio egiteko, edo nire barne mundua egituratzeko, edo nire fantasmak uxatzeko, ezta? Orduan, badago fikzioaren zerbitzura ipinitako poesia da. Eta dena, poema batzuk gehiena dira narratibo deskriptiboak, beste batzu dira liriko eta intimistagoak, batzuk komediaren ertzean daude, beste batzu dramarenean. Orduan, liburua idaztea izan da divertimentu serio bat. Hori da esan nahi dudana pantomima hitza erabiltzarekin. Ez da izan, ez dut erabili generoa nire barne munduari buruz hitz egiteko, baizik eta asmatutako pertsonaia baten gorabehera kontatzeko. Hemen kontatzen dena, epopeia bat da, epopeia letra txikiekin, epopeia arrunt bat, pertsonaia kaleko pertsonaia batena, ezta? Normalean epopeia esaten dugunean, egitandiak eta zainak eta eroien historiak etortzen zaizkigu, baina agurtzan egin zuzen antieroia da. Hala ere, naiz eta bere egunerokotasuna ez dakit nola esan, trascendentziaz beteko daben ekintza baten zerbitzura jarri, bera gutako edozein izan zitekeen. Eta badago, momenturen batean badaude epopeia klasikoetan gertatzen den moduan, parte hartzen dute elementu naturaz gaindiko edo sobrenaturalek, edo, pizkate azaldu ezinak, edo kointzidentzia, ez dakit nola esan, magikoak, edo pizkat simbolikoak, eta hori momenturen batean berari ere gertatuko zaio. Horrekin ere pizka bat jolasean ibili naiz.